Bai, eta nondik ekartzen zen duen ordenar da? Berak ekarte bat. Ba, berak dugu furgoneta zahar bat eta antxe ekarte bat. Ba, zer ez da, bai, ah, eta berak errepartidu bere. Amen. Ah, eskuz orduan, ainez. Zaraizetan. Kotxe erdut zen gure etxe, baina. Barakuietan da. Bai. Estarti ebetik ora. Bai. Tak, hartu amen. Da. Tak, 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 bai. Eta zaragi hori zen bez litrotakoa izaten zen gitzik gora bera? Bide guzti dugu bat ezin. Danatari. Zaragi? Zaragi. Txiki zen dago... Txiki zen dago. Ogeta mar kilo. Ba, hola, mar litro. Ba, berro eta mar litro gehi. Eta gero hori ber hori garbitxo behar egoten zen? Zaragi hori barrutik garbitxo egin behar izan behar? Ah, ebre, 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 bai, bai, zizpa bere horre gero... Gero eta... Zartu egin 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 egin. Bai, bai, bai. Bai, bai, bai. Bai, bai, bai. Bai, bai, bai. Likie. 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 Likie.